Bi bilbide proposatu nahiko nizkizueke Bilboti bertatik egiteko. Lehena, Santutxu Ganguren burdingerria. 8 kilometro pasatxo dituen ibilbidea da Ganguren mendiraino. Honek, 470 metro ditu. Gorantza 500 metroko igoera du eta berantza 200 pasatxo. Bidean, bi trikuharri bizita ditzakegu, naiz eta oso ondo konserbatuta ez dauden. Eta amaieran badugu gerra zibiletik heldu zaigun adibide bat. Burdinezia delako postu bat. Bigarren ibilbidea Burdinezia deritzona da. Apur bat luzeagoa dena. 15 kilometro pasatxo ditu eta 429ko desnibela. Bertan, Monte Abril daukagu. Eta honek bunker bat du bertan eta ikusi ahal izango ditugu hori eta lu ebakiak. Zer da Burdinezia? Burdinezia Bilboko burdinazko esia eta burdinazko gerrikoa izenez ere ezaguna dena, Espainiako gerra zibilian Bilboren inguruan Txorrierri eta Galdako aldetik eraikitako defentsa sistema izan zen. Hor, Eusko gudarosteak Frankoren armadari 2 hilabete eutsi zion, naiz eta teoria militar zaharkitu batean oinarritutako defentsa sistema horrek diseinuzko funtsezko akatsak zituen. Berez, burdinazko esiak Artxanda mendia du Bilbon, Ganguren Galdakaon eta Larrabetxun Bizkargi eta Gaztelu mendiak. Sistema hau eraikitzeko hainbat arkitektok, ingeniarik, aparejadorek eta kontratistek hartu zuten parte. Dena, geroago talgo trena asmatu zuen Alejandro Goikoetxe ingeniariak eta haren laguntzaile Pedro Murga kapitainak koordinatuta. Burdinezia 70 zentimetroko lodierako hormigoi indartuaz eginiko 180 bunkergunek osatuta zegoen. Baina ezen nahikoa izan hegazkinen erasoei aurre egiteko. Askok eta askok errua Goikoetxeari botatzen diote. Bere erruz jauzi omen zan Burdinezia. Bera pasatu baitzen Frankoren aldera 1927 urtean. Urte horretan, ekainaren 19, frankistek lortu zuten Bilbo bereganatzea.